Txanpon berdinaren bi aldeak zirela, askatasun soziala eta askatasun politikoa, beraz teorizatua zegoen ezkerra abertzale aldetik, eta transizio nahiko modu naturalen eman zen nolabaiteko elkartze hori. Nik uste dut nahiko modu naturalean elkartu zirela. Kontu izan behar dugu, transizio garaia izan dela Espainiako estatuan, agian azken omendian behintzat, greba eta mobilizazio gehien egon zen garaia. Eta hori ez da kasualidadea. Hori da benetan bor zegolakoz langile mugimendua. Gasteizeko 76ko martxoaren 3 da langile egoeraren eferbesentzia paradigma, dudarik gabe. Eta langile ez zuten funtzionatzen sindikatuen bidez, batetik sindikatuko oraindik ez dudalakoz legeztatua. Baina bestetik, modu naturalean, enpresa bakoitzak ordezkari batzu bidaltzen zituelako, eta enpresen arteko koordinazio baten bidez funtzionatzen zuten hori. Orduan, modu oso naturalean, eta ez gehiegi teorizatu gabe, bazegoen aurretik bazegoen, eta 5. asanbladan oso garbi definitua zeukan teorian, txanpon berdinaren bi aldeak zirela, askatasun soziala eta askatasun politikoa, beraz teorizatua zegoen ezkerra abertzale aldetik, eta transizio nahiko modu naturalen eman zen nolabaiteko elkartze hori.